gaizki irutzen ez bazaizue, bakoitzak bere aurkezpena ingo du. Eta ondoren, hasiko du bakoitzak bere hitzaldia azaltzen. Egunon guztiei, Jon Arizeta naiz, Jon Arizeta Iraola, Nafarroako Hospital Universitarioaren zirujanoa naiz, 6 urte tarditan zuzendari orde medikoa izan naiz, eta gaur egun zirugia orokorraren nagusia. Komentatu behar dizuet, atzo gauen, komunikazioa horren dela ja nahiko egun prestatuta neukala, eta atzo lanetik atera eta gero, txakurrekin mendira joan eta gero, eta gauen kopa ardo bat hartuta gero, pentsatu nuen ezitzai dela komunikazioa bat ere gustatzen. Datu asko zeuden, informazio asko, eta konturatu nintzen, bihotz gutxi zegoela komunikazioanetan. Orduan atzo, gaua beti ona da, eta hasi nintzen berriro idazten, eta, nik kontatuko ditut ospitaleko lanak COVID garaian, baina zuzendaritzaren ikuspe puntutik. Gaur egun ospitaletan inorez du kargo bat izan nahi, hori egia da. Garaiak nagusi izatea txoio bat zela, garai horiek behintzat gure ospitalean pasa egin dira, eta esan aldetzen eta Ainhoa beste kargo bat da, pediatraren nagusi, eta bere bizitza ez da bat ere txoiorik. Eta, COVID etorri baino leno, garai hartan deitzen genuen Nafarroako ospitalgunea, gero izen aldatu zigutela, ospital universitariora, genuen taldea, gerentea, zuzendariak, naiz medikoak, naiz erizainak, egia zen, talde de lujo zen. Eta zergatik talde de lujo? Talde hortan, jende erdia gutxi gora bera, lana ongi egiteko gogokin zegoela, eta beste jende erdia, adibidez neonek, apuntatu ginen gestioera, Naparran aldaketa bat bultzatzeko. Badakizue horren dela 7 urte izan genuen aldaketa politikoan, eta jende asko nahi genuen apoiatu barrutik. Eta honekin zer esan nahi dut, menos mal, ekipo bat genula COVID heldu aurretik. Kanpotik ziur naiz, akatsa asko ikusi dituzuela, esango zenutela, estos no tienen ni puta idea, alako gauzak, baina, egia esan, barrutik, zuzendaritzak bezala, ni uste dut lana hobetu egitea, zaila zela. Hau ikusi nuen egun baten, eta egia da, ospital bat, 24 orduko hiri bada, inoiz gelditzen ez dena. Eta hemen jarri dizuet datu batzuk, Nafarroako ospitalak, ze presupuestua duen. Hau da, 2021ko aurrekontuak, eta begiratu aldezu, 600 milioi eurotik gertu gaudela, eta ospital baten 160 gastatzen dela soldatetan. 129 ospitalak ordaindu behar dituen elektrizitatea, fungibleak, eta bakarrik 101 erabiltzen dela inbertsio berriak egiteko. Hau datu publikoak dira, eta horregatik jartzen dut. Gogoratu zazue, ja 600 milioi euro, eta ni beti harritu egin ditena da hori soldatatan hainbeste gastatzen dela. Eta beti komentatu egin da asunto hau hor gaudela erizainak, medikoak, baina azten zaigu beste langile daudela. Gure ospitalak dauzka ia 8.000 langile, COVID garaian gaur egun pixkat gutxiago, eta horietatik 700 pasata dira beste langilek, adibidez, hauek dira sukaldarikoak,
Ez dakitakizuen, Naparrako errestaurante handiena gure ospitala dara. Egunero 800 gozari, 11 bazkari afari ematen diela. Eta langile horietatik, 700 langile baino gehiago dira margolariak, ingenieriak, sukalarrikoak, informazioan lan egiten dutenak. Hemen daudela pertsona asko osasun munduko bertakoak ez direla. Eta bueno, gu lanean geundela olatu famatu bat etorri zen. Gu zuzendaritzan nindera matzan 10 bat egun WhatsAppan neukela gorri-gorria. Jon ospitala jarraitzen du ebakuntza guztiak egiten, ni arduratzen nintzen ebakuntzetatik, kalkulatzeko zer egiten da ospitalean, kontatu gabe ebakuntza txikiak, ez ditugu kontatzen granoak eta lako gauzak, ja hernia inguinaletik gorantz, ospitalean egiten dira 160 ebakuntza egunero. Kalkulatu ezazue hori gure realitatea dela, 160. Herri osatik deitzen ziguten, tuteratik, osakidetzatik, oraindik ez dezue COVID? Ez dugu COVID. Eta gu, kirofanoak, martzan guztiz normala dauzkagu. Eta gelditu, eta arazo larria izango dezuen. Eta larrun batean, geundela batzartuta Maria Zandio zuzendaria eta biok, ja akojonatu ginen. Jende guztia ditzen zigun, eta benetan akojonatu ginen. Eta gerentekin hitz egin genuen, gero konsejerakin, eta esan genuen gelditu behar gea. Gelditu behar gea, eta ez da posible gu irla bat izatea, eta jende guztia izaten zigun hau tsunami bada. Tsunami hau heltzen denen, ikusiko dezu ez gertatzen den. Eta, bueno, tsunami hortan pasa genuen esandako 160 ebakuntzaietatik, pasa ginen 3 astetan egunero 8 edo 10 ebakuntza egitea. Eta otsaiak 14 izan zen, eta ni egutegian apuntatuta daukat. Eta, bueno, hau da gure talde direktiboa, nola hasi ginen, justo COVID heldu zenen. 3 diapositiba hauek da lehenengoa, izan da zen lehenengo batzar egin genuna, ekipo direktibo guztia, garai hartan ez genekien zer ziren distantziak, maskarak, begiratzen baizu argazkian, hor gaude guztiak bateratuta, gela batean, maskara gabe, gero hasi zan ja hitz egiten distantziarena, urrengo argazkian ikusten gaudela areto nagusi batean, ja distantziakin, baina oraindik maskara gabe, eta azkeneko diapositiban ikusten da gaudela bideokonferentzia egiten zen, eta 4 pertsona ja etxean konfinatuta gauden. Horietako 4 bigarren argazkiarena ni naiz. Egon ginen ja konfinatutak. Ez dakit astiro samarra joeten naizen, ondo? Ondo? Bai, ondo. Jarriko dizut hau. Bale, deki. Bale. Hemen, bueno, gu hasi ginen gauza asko egiten, badakizue hasi ginen kuadro de mandok edo datuak izateko, jende askokin lan egin genuen, hemen dauzkatzu laboratorioarenak, hemen daukazue adibidez, UNAko katedro bat lagundu zigula aginte kuadroak egiten, eta ez egoen ezebez, gero egunkarietan askotan azaltzen ziren aginte kuadroak, hasi ginen simulazio matematikoak egiten prestatzen laguntzeko genituen datuekin zer zetorren, eta, bueno, hasi ginen hemen dauzkagun beste kuadroak, ze sarrera ospitalean genituen, ze altak, ze hildakoak, hemen dauzkatzu ingresoak, eta komentatu nahi detena da, bueno, normalki ospital bada gauza monolitiko bat. Pediatriako planta da, pediatriako planta, eta punto. Eta medizina internakoa da, medizina internako planta, eta punto. Bueno, COVID garaian egin genuen ospital guztia pino puente. Eta horrela izan zen.
adibidez, egun baten izaten genituen COVID-25 ingreso. Egun bertan. Eta orduan, planta bat ustu behar zen, gaixo guzti horiek beste planta batera eraman, eta egunero praktikatu genuen galtzerdiari nola eman buelta. Nei gehiago harritu ditena ospitalen, izan da nola jendea jartzen den las pilas, eta nola lortzen den gauza monolitiko bat egunero aldatzen. Eta gainera beti aldaketak egiten ziren azkenen ostirala arratzaldeen, eta larun bata guztia komplikatua, eta hemen eskertu behar da asko ereizainako nagusiei. Bueno, egin ziren aldaketa harrigarriak, hau adibidez da CCI, Príncipe de Viena deitzen da edifizio hori konsultarena, baita ere bihurtu genula hospitalizazion lekua, konsultetara joan bazarete, zintzarete inoiz imaginatu hori prestatu zela hospitalizazioerako, baina prestatu egin zen. Hemen adibidez, hultzaileak lagundu ziguten, almazenen genituen ohe pila bat erretiratutako ospitaletik, ohe berriengatik, eta asmoa zen ohe horiek 3. mundura bialtzea, baina oraindik bialdu gabe zeuden, eta berriro montatu genituen adibidez CCI-n. Eta hau dira konsulta, gaur eguneko konsulta, planta de hospitalizazion bat bihurtu egin zen. Adibidez, A2 planta, horrein dela urte asko zala hospitalizazion planta bat, gaur egun zendagileak lo egiten duten edo deskantzatzen duten lekuan guardietan dagola, mediko guztiak handikatera, eta berriro bihurtu zen planta de hospitalizazion. Gero kontatuko dizuet medikoak nora bialdu genituen. Gero ziun kudeaketa nola egin genuen. Bueno, ziun kudeaketa niri tokatu zitzaidan personalki, ni 27 egun konfinatuta pasanitun, zenta garai hartan itzaron behar zan PCR guztiz negatiboa izatea, baina ni eta talde guztia lan egin genuen goizeko 8:00 gaueko 11:00 arte. Eta niri tokatu zitzaidan ziu kudeatzea, eta, bueno, anestesista eta intensibistekin beti harremana handia izan dut, eta tokatu zitzaidan nagusi, laguna eta konfesorea izatea egun garai hartan. Prestatu genitun 6 eszenario desberdinak, uziko oheak nola onditu, nola luzatu, eta genuen benetan agobia ondila respiradoreak ez zirela helduko. Gogoratu zaitezte garai hartan Turkian gelditu zirela gure respiradore batzukin. Egin genituen gauzarrigarriak eta gauza kuriosoak. Anekdota bada, Navarra Biomez, dala investigazio zentroa, zitula 2 respiradore berdina eta modelo berdinak guziun erabiltzen ditugunak. Ni enpresakin hitz egin nuen, eta aseguratu zidaten 5 minutu bai. Daramatza eta 17, eta zan ordu erdi batekoa, Bai. Bueno, mango diot presa pizkat. Eta, bueno, kontatu nahi dizuet, kontatuko dizuet, adibidez, enpresak esan zigula esterilizatu altzela eta makina berdinak zirela, bueno, erabaki genuen erabiltzea, baina zerbizio juridikoak esan ziguten Espainian debekatuta dagola tresna bat animal batekin erabilita balin badago, gero pertsonetan erabiltzea. Eta garai hartan bildurra genuen errespiradoren nahikoa ez izatea, eta planteatu genuen kasua errespiradorerik ez genula eta gaizoa hilzoriz bat zegoen, ea erabili alba genuen, eta erantzuna izan zen ezetz. Ezin genuela errespiradorerik erabili. Bueno, hartu nun interneteko paginas amarillas edo ministeriokin, hasi nintzen Ministerio de Sanidad Madridera ditzen, eta ez dakit zemadeik eta gero lortu nun servizio juridikoekin hitz egitea, eta egin zidaten dokumento ofizial bat, situazioen horretan geunden, baimen ematen zigutela respiradoreak erabiltzea.
Azkenen ez genuen erabili behar, baina, bueno, gu beti egon ginen bildurra askokin kolapsatzea. Bueno, azkarrago joango naiz, bakarrik komentatu... Bai, bale, eskerrik asko. Bakarrik, esaten dute demur pizka gehiago daukagula, bakarrik komentatu nahi detena ziun lehenengo gaixo ingresatu zela, emakume nigeriana bat, niri asko impresionatu zidan, joan ginen Estria Petrina eta biok, baitere asteburuan, eta impresionatu zigun asko ziuko langile pila bat negarre zeudela. Jendea oso ituta situazioan oso gogorren lan egitea, batean lehenengo COVID ziun ingresatzea, benetan impresionatu zidala jende asko negarre zegoela. Gero, suerte handi izan genuen Naparran, ez degula egin beste komunidadetan egin dutena. Ziuk kapiletan edo gimnasiotan montatu behar izatea. Gu estruktura osonak genituen, adibidez endoskopia, eta montatu genituen ziuko postuak, postu ziutik kanpo, baina oso postu honak. Eta suerte izan genuen. Larrialde pediatrikoa ere aldatu genuen, baina hori ja Ainuari utziko jot. Ziu pediatrikoa ere aldatu genuen, baina ere Ainuari utziko jot. Suerte izan genuen, baitere espazionak genituela oraindik inauguratu gabe, eta horri esker gauza asko egin izan genitula. Oso importantea komentatu lan itzela egin zela anestesista eta intensibon artean, neurozirujanoak eta zirujano kardiakoak. Adibidez, kalkulatu pandemian egin direla bihotzeko 60 ebakuntza ziutik pasagabe. Hori leno impensablea zan. Ziutik guztiz derrigorrezkoa zan gaixoak pasatzea eta koronarian formazio egin zan, koronariak paso aurrera manzun, eta anestesistak eta, egin dira gauza batzuk impresionanteak. Azkarrago noa, larrialdetan ere aldaketa asko egin behar izan ziren, montatu ziren ospital batzuk azkenen ez zirela erabili, baina garai batean pentsatzen genula erabili beharko zirela. Eta, kuriosoa da, letzamos narices eta obra bat egin behar genula larrialdetan, eta obra hori egin genula pandemian bertan. Eta 2021ko maiatzan bukatu genituen larrialde hauek, obrak. Laborategian ere aldaketak egin ziren, dialisizan, erabili genituen ja erabiltzen ez ziren espazioak beste gauzetako, eta kasualitatez garai hartan ospitalean zeuden monjak alde egin ziren, eta orduan erabaki genuen konbentua okupatzea, eta konbentua okupatu genuen, leheno kontatu dizuen nola medikoak desplazatu genuen, medikoak haien gelatik atera gaixoak sartzeko, eta medikoak konbentuan sartu genituen. Eta hau da konbentua. Eta ja medikoak berriro bere geletara sartu ahal izan genuen, konbentua zertarako erabili genuen, zertaketak egiteko. Eta horren konbentua non dago, konbentua bota egin dugu, eta horren egiten ari dira medikuntzaren fakultatearen obrak, hor egiten ari dira. Así que monjaren konbentua gauzaskotako balio izan du pandemia honetan. Baitere genuen laktario bat, erakusteko edo laguntzeko bularra nola eman, eta laktario hori desagertu, eta PCR, gaur egun oraindik PCR hor egiten dira. Gaur egun atzenantz begiratzen dugunen, harritzen digu nola hartu genuen hotel bat, eta hotela ospital txiki baten bihurtu genula, eta hau da hotela. Eta hau ja bakarrik datu batzuk ja bukatzeko.
pandemia aurretik ziu helduak genitun 36 pertsonatako, jarri ginen 89 postutan, eta gaur egun jetzi gara 43. Ziu pediatriko pasaginela 4 postutik 6, ospitaleko oeak handitu behar izan genion 145, gaur egun bakarriko 26 gehion, Larrealdeko postuak 5 postutan gehi ospital de kampaina ez genula erabili, eta ziu arnaz gailuak izan genitun 59 gehiago, eta gaur egun bakarrik dauzkago 11 gehiago. Zergaitik, arnaz gailu egin deguna izan dira Naparra ambulantziako arnaz gailu guztiak oso sartutak zeuden, eta egin deguna izan da ambulantziaren arnaz gailuak berritu ditugula. Azkarrago joango naiz, komentatuko dut, gero hasi ginela zirujanoak jakin gabe operatu algenula edo ez, arriskuan, gure gaixok arriskuan jartzen bagenituen operatzeagatik, eta, kuadro de mando asko egin genuen, eta azkenen konturatu ginen gaixok operatu altzirela. Eta, hau da kuadro de mando, konsultarena, ere aurrera goe jarrikoet, pandemia organo emateak ez bakarrik mantendu baizik eta handitu egin dela, eta bakarrik ja imagin kurioso batzuk, ospitalen noizbenkat azaltzen ziren taldeak eskerrak emateko, ospitaleri, adibidez, egun baten azaldutzaren motorista pile bat, hemen orkesta etorri izan jotzea ospitalera, noizbenka jende anonimoa lorek bihatzen zitun, egin zan ospitalean oremenaren lorategi bat, galdutakoa, eskerona eta ikasitakoa, nahi badezu ospitalen bizitatu daiteke. Eta ja dira azkeneko diapositibak, zenbait jendea lan egin duen. Baina beti ikusten da igual gehiago jendea, baina ni ikusten eramaten ari naizen ikuspuntua zuzendaritza aldetik, hau izan da ospitalaren zuzendaritza. Ni komentatu nahi detela, hemen emakume gazte asko daudela, ni gogoratzen naiz batzarretan geundela, jakin gabe ospitalek kolapsatuko bazan edo ez, zemat seme txikik deitu duten, eskatzen bere amari etzera bueltatzeko. Eta, jendea profesionala izan zen, eta jendea lan egin zuen. Baina argazki honetan, bakarrik komentario kurioso bat, guain bezdo ordu sartu, eta egun batean pentsatu genuen niri etzean esan zidaten, aita, baina soldata gehiago emango dizute. Erantzuna izan zen ikusi, ospitalen ordu gehiago sartu dituzten guztiei, ordu ekstrak sinatu egin dira, baina izan digute gure nagusik, direktiboaren soldata sartzen dela lan egiten dezuna. Eta COVID tokatu zaigunei, sartu ditugun orduak ere soldata arruntan sartzen zela, así que, pues eso. Eta bakarrik, hau da azkeneko diapositiba, Maria Zandio gure zuzendaritza hil zan kotxistripu batean, COVID garaia. Berarekin lanean geundela, hondartzara joateko oporrak suspenditu zitun, eta pasadan ustaian erabakizun suspenditutako argazki oporrak berriro egitea, eta, berarekin parre asko egin genuen, eta kontratatu zuen hotel bat, eta joan baina 5 edo 6 egun lehen oso gozaltzen geundela, esan zigun, me he enterado que he contratado un hotel en zona no textil. Hartu zula hotela jakin gabe zona nudista batean, eta zegoen
Eta, bueno, parre asko egin genuen, gero jakin zuen hondartzerdia tekstil eta bestea no tekstil zela, eta oporretara joan zen, eta drogatutako gidari bat aurretik bere gizona eta bere eraman zituen. Eta, bueno, nik eman nahi dizueten ikuspuntua da, hospital baten jende asko lan egiten dula, gu oso eskertua gaudela ikasitarekin, baina izan detela esperientzia oso interesgarria, inoiz pentsatu ez nuena izatea, eta gu bizi izan gara 2 urtetan gerran bezala. Ni gazten nintzela Medicos Sin Fronterasekin Angolan 2 aldiz egon nintzen, gerran, eta beste gerra motakoa izan da. Sentitzen dut luzatu banaiz, baina eskerrik asko guztiei. Eskerrik asko, Jon, primera nahituzea, eta gaina denboa ustet sobrante dakeula, nola baitere, eta eskertzen dizut eman dezun hitzaldiagatik. Ainhoa, zuze horrek, zuretzat. Jonek orapila utzi ditez zintzarrian, Mariaren argazki honekin, pixka kostako zeitastea, horrek ez du balio, Jon. Ainhoarentzat, Maria lagun mina zen. Ni presentatuko emakume euskaldun hau, ospitalen da bloke duro euskera aldekoa, eta, bueno, pediatra izugarria dugu, Ainhoa. Bueno, Jon, hori ez dakiz esan duen, hemen konzentratutan egon, ja korapila pasatzen hasi zait, eta ja kontatze izuedan, guk pediatriako arloan, nola, ospitalean nola bizi izan dugun, hau dena ez. Eta Jonek lehen da bizi kontatu duena, pentsatu, bereiek ikusten genuen zuzendaritza, alde batetik bestera zibilela lanpila bat egiten, eta gu erdiko tarte hortan geundenak, laguntzeko prest beti ez, eta esaten genien mesedez utzi zerbait egiten, eta hauek uste ziguten zerbait egiten, baina beti iruditzen zitzaigun nahikoa ez genuela egiten. Nik pandemian zehar atzera begiratuz, hau prestatzen hasi nintzenen, aldi desberdinak aurkitzen nituenez, gauz asko baditeke ahaztu izatea, ze gauza gogorrak nik oso errexazten ditut. Eta oain joan entzuterakoan gogoratzen enitzen ez, eta ez ditut minarri, baina bueno, azalduko dira pixkanaka. Lehendabiziko lehenengo asteetan, arazo gehienak guri zalantza eta ziurgabetasunaren eskutiz zetorzkigunez, ze gure arreta Nafarroako aurrei alik eta hobekien laguntzea zen zelako guk 15 urtetik bera 100.000 nafar aur dauzkagu. Eta orduan 100.000 aurroiei ezagutzen ez dugun gaixotasun bati aurre emateak horrek izugarrizko kezka sortzen zigun. Eta ikusten genuen adimena behar genuela, eta adimena azkar behar genuela aurrera egiteko. Eta informazioa azkar prozesatu behar genuela. Lehendabiziko aste horietan biltzen genuen informazioa txinatar medikuek argitarazten zituzten berriak bakarrik ziren, ez genuen gehiago. Eta hor sumatzen genuen aurrentzat batzela oso kaltegarria gaixotasun hau, baina gure kezkarik handiena jaio berriekin zen, ze txinatar medikuek erabaki zuten 10 aur bikotea manatzea jaiotze zirenean, eta gaina aholkatzen zuten aurroiei bularra ez ematea. Orduan, gure lehendabiziko kasua, Nafarroko lehendabiziko kasua pediatriako larrialdietara etorri zen Belgikatik, etorri zen emakume hori. Eta gero, berehala jaio berri bat izan genuen, eta egun batean bakarrik izan genituen banatuta ama eta aur bat. Gero, berehala ikasi genuen, komenigarria zela elkarrikin egotea bikotea, eta zorionez, egun bat bakarrik mantendun genuen banaketa hori. Gero informazio azkar prozesatu alizateko, gure zerbitzuko pediatrak eta egoiarrekin WhatsAppeko talde bat antolatu genuen. Hori, koronavirus 19 ditu genion, eta bueno, oraindik ere, funtzionatzen du, martxan daukagu. Eta gauza zen, guk pediatrok alde bakoitzak gure arloan egiten dugu lan, gure espezialitatea daukagu. Orduan, talde zientifiko desberdinetatik bakoitza biltzen genitun protokolo berriak edo argitaratzen ziren artikulu berriak, eta orduan
bakoitzak aurnazten zituen, begiratzen zituen, eta gero talde hortara botatzen genituen. Orduan, gure gauza zen goizetan genuna egiten genuen, eta gero arratsaldero bakoitzak irakurri, ikasi egiten zuen, eta talde hortan partekatzen genituen informazio gehienak. Gero, zuzendaritzak, Jonek esan duen bezala, ez tokia egiten zuten, baina baita prozedura berriak jartzen zituzten martxa, PCR egin, ez egin, non egin, zirkuita unondik egin hau aldatu egin dugu, hau bestea aldatu egin dugu, eta egunero bidaltzen zizkiguten txostenak, ez? Emailaren bidez, eta gero auzolan izena duen gune badako, eta hor partekatzen dira informazio garrantzitsuenak. Orduan, hori dena ere, WhatsAppeko talde honetan jartzen genuen, nahiz eta gero korreoak edo mailak bidali, eta gero gure zerbitzuan goizero, guardiako partea edo egiten dugunean, ikasten genuena, denak batera azaltzen genuen. Eta gure zerbitzuan hartzen genituen erabakiak edo egiten genituen prozedura edo protokolo berriak, beste WhatsAppeko talde bat egin genuen, nik egin genuen lehen mailako harretako ordezkariarekin, tuterako pediatriako zerbitzuko buruarekin eta Lizarrakoarekin batera. Orduan, horrekin, saiatu genuena zen, guk ezagutzen genuena, denei partekatu eta ikusi genuen WhatsAppa ongi erabilia, integrazio terresna ona izan daitekela. Eta hori ere, mantentzen dugu eta jarraitzen dugu. Gero hasieran, lankide batzuek argi azaltzen zuten, norberen bildurra kutsatzeko arriskoarengatik. Álvaro Glero kontatu duze gertatzen zen, protekzioko neurriak genituen neurriekin, eta lanera joaten ginen, baina gero etxera bueltatzerakoan, zinida kutsatzeko bildurra batzuentzat oso handia zen, eta horrek ere tensio handiak sortu zituen momentu batean. Eta gero, batzuek zeuzkaten osasun adultasun ezaugarri batzuk, eta besteko erabaki genuen batzuk etxeran egiten, lana etxetik egiten hastea. Orduan, telenana pixkanaka hasi ginean jartzen, ez? Talde horiekin lehen da bizi. Orduan, horiek hasi ziren telefono bidezko kontsultak egiten, txostena medikuak ere egiten zituzten, batzuek bazituzten txostena bereziak egiteko, eta orduan esan genuen, hasi txostenak egiten, eta gero ikasi genuen nola historia klinikoa etxeko ordenagailuan eukiz gero, nola erakutsi ziguten gure zuzendariek, nola itxarote zerrendak kudeatu. Orduan, bakoitzak bere itxaron zerrendak kudeatzeko almena izan zuen, eta lan egiteko hainbesteko zeo momentu hortan, itxarote zerrenda zail batzuk desagertu egin zirela gure zerbitzuan. Hori magia moduan izan zen, eta oso interesgarria. Gero itxialdi garaia iritsi zenean, aste gutxi barru, oso azkarra izan zen dena, ospitalea erabat aldatu zen, ez? Jone kontatu du nola izan zen. Gure, gaixo pila bat iristen ziren helduen larrialdi zerbitzura, eta beraientzat lehentasuna izan zen oheak irekitzea hospitalizazioko guneetan, eta intentsiboak zabaldu, Jone kontatu duen moduan, eta horrek teknologia berezia zormitu behar ziren, eta baita ere gaixo guzti hauek zaintzeko COVID-19ko lantaldeak egin behar izan ziren, ez? Mediku desberdinak alde batetik eta bestetik nahastu ziren, eta erizainak eta erizain laguntzaileak, talde berezi batzuk egin ziren. Guk ikusi genuen horretan, etxeola olako kaltea handirik, eta orduan presidiunden hor lan egiteko, eta bi pediatra eta egoilar bat sartu ziren COVID talde horietan. Eta gero, pediatriari dagokionez, nik kontatuko nizueke gure pediatriako zerbitzua ospital orokorraren barruan beste ospital txiki bat dela. Gut badauzkagu larrialdiako zerbitzu gure aurrena, aproposa. Hospitalizazio gune bat, Jaioberrien esparrua. Badauzkagu intentsibotako 2 unitate bat Jaioberriena eta beste aurrena. Konsultategiak, eguneko ospitale badauzkagu 2, onkologikoa eta bestea. Badaukagu gaixotasunan hitz dituzten paziente kronikoen zirkuito bat. Eta baina hori ez da gure zerbitzuko hori da, kirurgia pediatrikoa, baina baita ere.
hori dena daukagu. Orduan pixka bat kontatuko dizuet, ze gertatzen zen toki bakoitzean, ez? Larrialdi zerbitzua, pentsa gure larri zerbitzua, oso erosoa dela, hor Iruñe erdian, ia kokatuta dagoela, eta gu konsulta arrunta askotarako iristen dira normalki, guraso asko, larrituta daudelako, nahiz eta gaixotasuna, ondia ez izan aurrak momentu hartan. Baina, 2008an, 2019an ikusten duzue, 18.600, normalki 20.000 konsulta izaten dira larrialdietan, gutxi gora bera. 2008an 8.600 bakarrik izan ziren. Ze jendeari bildurra ematen zion ospitalero horbiltzeak. Eta bere semalabak larrialdietara eramateak izugarrizko kezka sortzen ziren. Orduan zintzuk etortze ziren larrialdietara, 3 hilabete baino txikiago ziren aurrak sukarrekin, normalki gernu infekzioa edo beste infekzio mota batzu zuzkatelako, eta gehienak etortze zirenak ingresatuta gelditu batzuten, bena barnetik tratamendua jartzeko edo, gero, bakuntza bat behar zutenak, apendizitisak, edo, bakuntza azkarrak egin behar direnak, eta gutxi gehiago. Etzeon, oso hor gutxi zeuden, normalki hau dena, hau da gure eitxoin gela, eta normalki beteta baten da, eta gutxi zegoen. Hospitaliko korridoriak gutxi zeuden, hospitalea erabat aldatu zen, isilik dena, izugarrizko kezka ematen zuen hospital barrutik ibiltzeak, ez kezka eta tristura, oso gogorra izan zen alde hortatik. Gure egoiar batzuek lehengo egunean aurkeztu zizkiguten nola kanpoko istripuak desagertu egin ziren, baina etxeko istripuak eta intoxikazioak berriz, noski handitu egin ziren. Orduan ikusten dituzu data horiek, ez 2019an gorputzarrotzak bereziki 80 izan ziren, eta hauek izaten dira fruitu lehorrak edo aurrak jolasten zeuden mobilekin eta tabletekin, eta hor barruan dauzkaten pilak iretsi egiten dituzte, boteizko pila horiek, edo nola badaude, nola itxaskaile batzuk imanak dauzkaten pieza txiki horiek, horiek ere jan egiten zituzten, eta orduan gauza batetik eta bestetik, 80 gorputzarrotzetik urrengo urtean 129 iritsi ginen, adibidez, ez? Eta gero intoxikazioa garbitzeko produktuekin, edo azkazala garbitzeko azetona horiekin, eta horiek pila bat handitu ziren baita ere. Gure kezka garai hortan zen aurrak beranduegi iristen ziren ospitalera, eta zerbait beranduegi tratatzen genuen, baina gero aztertu genuen, eta zentzua, gurasoek zentzu duenak dira, eta azkenean gaizki ikusten badute aurra ospitalera etortzen zen, eta zorionez hola ez genuen gauza handirik ikusi. Gero jarraitzeko, aparteko aipamena merezidu minbizia zuten aurrek. Ez kasu hauetan tratamenduak berdin mantendu genituen, ez genuen ezer ere aldatu, protokoloak berdin jarritu zuten, bai aurrak ospitaleratuz, edo bai eguneko ospitalean tratamendua jarriz, ez? Gauza, okerrena alde hontatik izan zen, bakizu helduek ingresatzen zirenean bakarrik zeudela geletan, COVID-a zeukatenak, dena, COVID-a zeukatenak, ez? Bestek ezaki, baina aurrak ezin dira bakarrik gelditu, orduan, gure kasuan aita edo ama edo zeintzaile bat beti behar zuten ondoan. Eta adibidez minbizia duten aurrak, ingresoak luzeak izaten dira, ze tratamenduak batzutan, aste bat edo 2 aste irauten dutelako, hori guretzat ingreso luzea da. Eta kaso hauetan, aita edo ama bakarrik gelditzen ziren, eta gero bion artean txanda egiten zuten, baina beraientzat oso gogorra eta astuna izan zen, horrela kontatzen digute. Eta gero, arratsaldero badauzkagu, borondateko laguntzaile batzuk aurrekin jolaster joaten direnak, eta hauek arnasa pixka bat eman diete gurasoei, buelta txiki bat emateko, edo gela barruan ez egoteko. Eta kaso hauetan, borondatezko laguntzaile hauek ezin zitezken etorri. Eta gaina aurrei, normalki jokuak ematen zizkieten, edo jostailuak, edo liburuak, edo ipuinak, eta kaso honetan, gauza guztiek desagartu inbarri izan ziren. Gero, zenideak eta lagunak eri hurbiltzen dira ospitalera aurra hauekin egoteko, eta kaso hauetan ere, zenideak, ez lagunak, inor ezin ziteken joan. Eta orduan hauek ere, aurra hauek kontatzen dute, gogorra eta astuna izan zela. Zorionez, bideo deiak laguntza izan ziren, eta gero, sare moduan, antolatu ziren, tablet edo interneten bidez, pailasoak edo magia egiten zuten beste borondatezko batzuk hor egotea. Baina alde hortatik minbizi izan duten entzat gogorra izan da. Leno, aipatu dizuet nola laguntasuna initzkorrenikon zirkuitoa antolatu genuen, eta hau da, ahultasuna handia duten Nafarroko aurrentzat antolatu dugun
zirkuito bat, ez? Hauek dira, bi edo 3 gaixotasun desberdin dauzkaten normalki haur sindromekoak izaten dira, eta gehien ingresatzen zutenak edo larrialdietara gehien hurbiltzen zirenak, ez? Eta antolatu genuena 2019an hasi zen, bereziki izan zen estekako erizaina batekin eta pediatra batekin, haur hauek zehose gatik desorekatzen badira, larrialdietara joan beharrean, estekako erizainarekin kontaktatzen dute telefono baten bidez, eta pediatrak eta biok ikusteko premia nabaritzen badute, haur hori ospitalera etortzen da, eguneko ospitale batera edo daukagun konsultategira, eta saiatzen geha tratamendua goizean jartzen, horrekin ingresoa ez egiteko, ez? Eta gero, talde honetan, daude gaixotasun metabolikoa dauzkaten haur batzuk, eta horietako batzuk astero edo 15 egunero behar dute benabarnetik medikazio bitxi bat, berezia. Eta hori dena talde multzo hortan tratatzen da. Orduan, haur hauek babesteko erabaki genuen medikazioa behartzutenak edo begiratu behar baziren, baimena berezi bat eskatu genuen zuzendaritzan, hauek ospitalik kanpo bereien etxera joateko eta tratamendua etxen bertan jartzeko. Niz eta ospitaleko botikan prestatu medikazio bitxia eta raro delako, medikazioa prestatu eta gero bereien etxetara joan ziren eta han jarri zituzten tratamenduak. Eta adibidez, nire paziente hori azagran bizi da, azagrara zijoan pediatrarekin topo egiten nuenik medikazioa behar zuenean aurrorrek, prestatzen genuen motxilantzeko bat, eta horrekin pediatra joatezen azagraraino, aurrori azagrako osasunetxera hurbiltzen zen, eta tratamendua argoiz guztien jartzen zioten osasunetxean. Orduan, gauza desberdinak antolatu ditugu. Gurasoentzat eta senidentzat eta pediatra eta erizaina hauentzat harremanak tinkatu egin dira edo estutu egin dira eta bereientzat oso esperientzia ona izan dela kontatu ziguten. Gero espezialitateko konsultak osotak endu genituen eta telefonoz egiten genituen konsultak egin zitezkenak, arnaz frogak egin behar baziran horiek ezin genituen egin, baina beste konsulta mota batzuk telefonoz egin zitezken eta beste batzutan egiten genuen zen telefonoz deitu eta familiekin hitz egin eta galdetu nola zegoen aurra, eta horrek ere zenidei lasaitasuna ematen zieten, ez? Eskartu egite zuten momentu hortan. Gero, zainketa intensiboko unitatea, gurea hau zen, hemen ikusten dezuen hau, lau OEZ genituen hor, eta ziu hau, helduen ziuan ondoan dago, ospitaleko osaleiru berdinean. Orduan guk ikusten genuen gure aurrak etzeudela gaizki eta baten bat genuen ingresatuta eta gure laguntzeko premio horrekin, Joni, esen genion jazeatik ez zuten hau erabiltzen helduentzat. Eta orduan onartu ziguten gure eskaintza eta egin genuena nola ebakuntzak, larrialdiko ebakuntza bakarrik egiten ziren, kirurgia ambulatorioko esparrua utzik zegoen, beste toki batean, eta orduan pentsatu zuten gure intentsiboa horrela aldatu genezakela. Eta hori egin genuen. Baina ez uste intentsibo bat toki batetik bestera aldatzea etxeko sukaldea ustea bezala dela. Aldaketa horrek badu bere mamia. Ze egin hori ongi egiteko egin genuen lan zerrenda mota bat, checklist izena duen horietako bat, eta erabaki genuen hor gutxien genituen egun batean egitea. Ze aldaketa batean egin behar da, dena batera egin behar da. Pentsa, botikak aldatu behar dira, arnazgailuak, tresneria pila bat dagoela intensiboko unitate bateak, gauza asko ziren batera mugitzeko. Eta, ikasi genuen, egin genuen aldaketa hori nik uste izan zela maiatzan edo ekainan, eta gero lehendabiziko olatua bukatu zenean, berriro itzuli ginen toki hortara, baina bigarren olatua zetorrenean, beste CM batera aldatu ginen, CM berri batera aldatu ginen, ze hori helduentzat dagoen CMA da, baina hortan guri provisionalki egon, utzi digute intentsiboak egiteko 6 postu, pasaginen 4 postu izatetik, 6 toki eukitzea, eta gaina 2 gela manatuta daude orduan, hortan irabazien deunez, eta
pediatritik pixkat urrunago gauden, baina bueno, oaingoz, moldatzen gea, ez? Eta gaina gure gauza zen laguntza izatea. Orduan bakizu gain oso moda, bueno, badago izen bat, hitz bat dela espertiza, eta gure espertiza da aldaketak egitea toki batetik bestea momentu enten. Bueno, ia bukatzeko jaio berri dagokienez, guk bi alde dauzkagu. Alde batetik 10 bikoteak maternaleko solairuan daude eta kontatuko izu ezer gertatu zen, eta horietako jaiotzen den aur batek ingresatzeko premia balin badauka, orduan badaukagu neonatologiako unitatea. Eta hor dauzkagu 8 inkubagailu direla intensiboko neonatologia egiteko, intensiboko unitatea, eta gero erdimailako arduran dauzkagu 20 zehazka eta inkubagailuak. Ikusi genuen haur dutzeuden emakumeak etxean gelditzerakoan, itxialdi garaian, oso egon zirela. Eta orduan jaio berri goitiar oso gutxi jaio zirela. Inoiz baino gutxiago. Oso taldatu zen. Guk normalki 540 ingresu ukitzi ditugu urtero neonatologiako unitatean, eta 2008an uste 300 izan zirela. Pila bajitsi zen. Hori emakumeak oso lasi zeudelako etxean estreserik gabe, zirudienez. Haur goitiarrak izan genituen, eta haur goitiar horiek denbora luz ez egoten dira unitatean. Eta oso garrantzitsua da beraien garapenerako gurasoekin egotea. Orduan gurasoak sartu eta atera egin bartzuten, eta gaina aurrekin ez du egon bartzuten. Badakizu egiten dugula larru azalean, aurrak larru azalean euki, eta horretarako prestatu behar izan genituen besteko zirkuito oso zehatzak, berei sartu behar zuten, baina beste aurrak eta lankideak ere sartu eta ateratzen bazien gurasoak kutsatzeko arriskua handitu egite zen. Zorionez, nahiko ongi moldatu ginen, zehose izan zen, baina nahiko ongi moldatu ginen. Erditzeko gela berezi bat ere suertatu zen, erditzeko esparruan, eta gaina aurrak jaio berria suspertu behar baziren ere, prestatu genuen dauzkagun zehazka berezi batzuk suspertzeko. Eta gero, 10 bikotei dagokinez, hor gauza oso taldatu zen, ze normalki pandemiaren aurretik, jaio berriak 36 ordu edo 48 ordu iraute zuten ospitale barruan. Normalki ama lehendabiziko erdialdia bazen, 48 ordu, baina bestela, beste ume batzu baldin bazeuskaten, emakumeiek nahiko goiz nahiago zuten etxera itzultzea, eta 36 ordu edo ukitzen genituen ze. Lehendabiziko 24 orduetan ez da komenigarri, ezin dugu egin, ez da komenigarria metabolopatiaren screening edo ditzen diogun froga egitea, eta ez da odolaren saturazioa neurtzea. Baina emakume hauek 24 ordutan alde egin nahi zuten ospitaletik, eta obstetrei eta ginekologoi ondo diotze zaien emakumeei alda ematea. Orduan, hasi ginen, hasi gea, eta ja mantendu egiten dugu, hori betirako nik uste geldituko dela, 26 ordu tarte hortan altak ematen. Eta orduan, horretarako, guk bildurra genuen ze min hori edo ikterizia gehiago azalduko zen aurretan, edo deshidratatuta etorri daitezken gero bueltara ospitalera, eta, pilo bat kontrolatu genuen titiaren ezarpenaren nola zijoan, ez? Orduan, eta gero gaina, normalki lehendabiziko astea pasa baino lehen, ez ziren lehen mailako harretako pediatra eta erizainen konsultan azaltzen, zimna izeneko zenbaki hori edo zimna bideratzea pixka kostatzen zelako. Orduan, hau dena ikusita 24 ordutan alde egin nahi zutela gehienek, egin deuna da zimna hori jaiotzen diren momentuan bideratu, eta hori lortu dugu, eta orduan 3., 4. egunean ikusi daitezke osasun mailako harretan. Titiaren ezarpenerako suerte handia izan da emakumea eta bere bikotea bakarrik egotea gelan, bisita debekatuak egotea, ze besterik ez daukat egiteko, eta orduan gelara iristen diran edo erditzeko gelan bertan hasten dira titia ematen. Eta titiaren ezarpena lehen martxan jartzen da orain, eta gaina horrek lasaitasun handia eman digu.
Horregatik pentsatzen dugu, bisitak, ez dakit nola baina, deusastatu behar direla betirako, ez dakit nola, ze beti amoraren bat azaltzen da, hortik Josi lauela, ez da, bueno, uste dizugu momentu baten egoten. Bueno. Eta gero, aurren osasun mentala, guri, bueno, emozioak aurrek gaizki pasatzen ari zirela ikusten genuen, atzo Izaskun Basterra eukitzen duten hemen eserita, moderatzaile moduan, eta Izaskun Basterra da gurekin lan egiten duen psikologo kliniko bat, eta Izaskun eta beste psikologo kliniko batek, bion artean, erabaki zuten gurasoi eta senidei laguntzeko txosten batzuk argitaratzea. Eta egin zituzten txosten batzuk, nola senideak hil edo ingresatuta bazeuden nola erakutsi aurrei hori ulertzen edo nola lagundu norabait, ez? Nolabait. Txosten horiek gainera beste txosten berezi batzuk egin zituzten autismoa zuten aurrei argitzeko, marrazki gehiokin eta hola. Eta gero hori bildu zituzten COVID-19 buruz argitaratu ziren ipuin batzuk. Dena egin zuten. Eta ja, azkeneko diapositiba kontatzeko, martxotik, 2020ko martxotik urtarriaren 31, urtarriaren bukaera arte, aurten urtarriaren 11 arte, izan ditugun pazienteak ingresatuta. 79 paziente izan dira, mutikotan eska, mutikoa beti aulagoak badakizue, zerbait gertatzek etzaile gehiago. Adina 6 egunetik 15 urte artekoa, eta batazbesteko egunaldia 4 egun tardikoa izan zen. Gehienak, ia 60 kasuan sugarri izan zuten, arnaz klinika batzuek ere, eta digestio sintomak baita ere. Eta gero, guk ikasi genuen Simpets izeneko sindromea nola COVID-a pasa eta gero nola azaldu zitekeen, hau 2008ko martxoan eta ekainan hasi ginen kasu batzuek ikusten, intensiboko arloko alde zientifikotik hasi ziren kontatzen, hau da sindrome inflamazio multisistemiko izan du sindrome bat, eta batzuetan miokarditisa izan dezakete, edo shock kardiogeniko baten moduan ere azaldu daitezke, orduan kezka ematen digute, eta batzuetan intensiboetan ingresatuta behar izan dute izan, batzuk medikazio behar izan dute, eta beste batzuk zaindu bakarrik egin ditu eta pixka bat gertutik kontrolatu, eta denak ondorioak abestendatu dira, esateko. Eta mila esker zuen arretagatik, rollo potentea, bialdu izue. Bueno, eskerrik asko, Ainhoa, primeran, nungo rolloik ez da izan, oso atsegina eta gaina berrikuntza asko, hor landu dezuela kreatibitatea eta zorionak. Egotu geha. Bai. Susana Reboredo, zuri utziko dizugu ere bai, zure aurkezpena egitea. Bueno, egun onden nahi, eskerrik asko etortzeagatik, nire izena Susana da, Donostiako Unibertsitate Ospitaleko erizaina naiz, zeinketa intentsibotako unitatean. Beraiek eman duten ikuspegia agian da bizkat zuzendaritza, kudeaketa edo alderdi hortatikan, eta nik emango duten ikuspuntua da zaintza intentsibo unitate barrutikan bizi izan deuna edo ikusi izan deuna. Hasi aurretik, bi gauzatxo nahiko nuke esan, azte horretik, kontatu dezuenakin, bai izan dela gure ospitalen, zuen Nafarroan gu Gipuzkoan, berdintasun asko, adibidez, jone komentatu du, aldaketa guztiko ostirala txalden da larun batetan gertatzen ziela, gure kasune baita berdina izan zen. Astea zehar dena juten da gutxi gora bera, ordenatua, iristen da ostirala txaldea, iristen da larun bata eta aldaketa guztiak ordun etortzen dira, eta aldaketakin berdienen aurre inbertzaile, ez. Eta Ainhoak esan du, minbizia duten aurrek edukizuten bakardade sentsazioa, ez? Bai, azkenen emozioi nola kudeatu. Eta batez ere lehenengo olatuan, gure unitatean ere hori nabari izan duzan. Pazientek ze bakardadea zeukaten, familia ez zion bisitarik, horrengo olatuetan bai, bisitak ontzien, baina lehenengo olatuan etzan bisitarik egon, ez zengoen bisitarik, gu ere saiatze ginen,
orduan zeuden protokolen arabera altzan denbora gutxien egoten ginen barruan, ez, guri babesteko ere bai, eta orduan paziente horiek azkenen bakardade handia zeukaten. Eta, bai, uste hortikan. Eta, bueno, gero, ospitalean kazgora jarrita zeola. Barne medikuntza, urgentziako saia dena hankazgora. Eta hor saiatze gile, bueno, aldan bide egokina egiten, ez? Kontutan izan behar dezue, zainketa intentsibotan, orain dela 2 urte arte, gugen den ohituta, patologia ezberdinak ikusten. Patologia ezberdinak modu akutuan, ez? Larea junda, zeneukan agian paziente neurokritiko bat, paziente errenal bat, paziente bat politraumatizatu bat, zeneukan patologia ezberdinak modu akutuan. COVID-a iritsi izanean, aurkitu gara patologia bakarrakin. Ezberdintasun, patologia bakarrakin, eta gainea patologia bakarra eta atea itxita. Ziur normalen ateak irikita goten dira, oten danen urgentzi bat, atea azkenen molestatu iten du eta sartzeko behar dugu azkartasua. Orduan argazkia, gure unitateko argazki bada, oso sinplea da, baina gauza asko esaten ditu. Pasa ditugu 2 urte kristaleti barrena begira. Azkenen barrun lankide bat zeon, eta normalen kanpon beste batean behartzitun gauzak emateko edo suertatzen zana laguntzeko. Pasatu dugu 2 urte, epia jantzita. Eta epia, ja oitu geha, esan genezak oitu garela, baina epiarekin jantzita 5-6 ordu otea ez da bat erosoa eta ez da bat erresa lan egitea epiarekin. Lehenengo orduan, lehenengo 10 minututan jaizerdi patxetan zaude, mendikan eizaizu ja gota eroitzer, maskaran ja daukazu ez dakide, sudurrak zehatze izu azkan nahi ezin dezu ikutu, da oso desatsegina. Eta pazientearen ikuspuntutik, pazientea dago bakarrik gelan, ez dauka bisitarik, gu noiz behinka sartzen geha, eta gaina sartzen geha astronauta batzu bezala. Aurpegi ez digu ikusten, da ikusteguen gauza bakarra da, begin espresioa. Orduan, izan da gaixotasun bat, klinikoki gauza asko dituna, baina pertsonalki ere bai oso esanguratxo izan dana eta agian ez danan beste zaindu alderdi hortatik. Uste argazki berdina jarri dola. Zuk esan dezun bezala, nik baita tsunami bat bezala bizi zanun. Tsunami bat bezala batez ere, tsunamian lehendabizi itxaso atzera untzkuten da, ez? Gure unitatea ustu intzan gaixoz. Gure gaixoa juntzian reanimaziora eta urpara, kirofanoak gelditu intzielako, eta guin genuen gure unitatea ustu, eta itxaron zezetorren. Eta ustu baina ustu, monitore zentralak eukitzeiteu kontroletan, eta etzion pazienteik. Eta egon ginen itxoiten, baina literalki itxoiten. Osea, itxoiten egon ginen. Hasi ziren pazienteek sartzen, eta neon kontrolen, genden itxoiten, ez etorriko zan, da ez tardatu iten du, etortzen, hau ez etorren, tardatu zuna, gero etorri zan, olatu gigante bat bezala. Lehenengo gaixo etorri zan martxoak 11, eta lehenengo gaixo etorri eta 2., 3., etorri ziren, tarte batekin bezala. Eta enaiz guatzen data zehatza zindan, baina momentu bat egon zan, hasi ziela, pazientek sartzen, txandako 2, 3, 4 sartzezian, guazan, gerrate bat bezala, literalki, eta arazoa zein zan, leku gabe gatu behar genula. Gure ziuak 48 hobe dauzka, da Gipuzkoako referentea, guain arte arazoik ez dugu euki, COVID-a aurretik, oekin, gripen igual momentu puntualetan, eta baina arazoik ez dugu euki. De repente, 2 astetan gelditu behar ginen, oheri gabe. Oheri gabe gelditz, kontingentzi plana bat zeon, kirofanoak itxita zeuden, kirofanoa prestatu zean ziu bezala, kirofanoko pertsonala gurekin etorri izan formatzea pazientean nola eman, eta bar. Baina gure sentsazioa zen, gure ziua gelditu behartzula oheri gabe. Gure ziua 48 hoekoa. Eta lehenengo olatuan, itxialdieran ondorioz,
kutsatze katea moztu intzan, eta pazientek etortze zutintzuen. Eta gelditu ginen 48 paziente, gehi bat, kirofanoan. Eta hori izan zen, ekaina erdialdeako, COVID kasu igabe genden, intentsibotan. Esan genuen, bastante ondo, ez? Ja ezautzen deu patologia, ja ezautzen deu nundinorakoak, guain etortzen dana, etortzea dauka. Bai, gure hitza jan genitun. Etorri zana. Orduan, ziun izan ditugun arazo nagusiak. Esan bezala, hobe kantitate mugatua. Urrengo olatuetan ikusi zan, 48 horiek etzira nahikoak, eta iriki behar izan ziren gehiago. Esan dezuna, respiradorena. Bai, jarri zituzte respiradore. Gure ziua da lehenengo plantan, eta intzana zan, ziun ondoko plantak jarri, ziu bat izango baliz bezala. Karo, plantako gela bat, ez da ziuko box bat bezala. Ziu boxak erabatea daude antolatuta, lana erabate egiten dalako. Orduan, plantara trasladatzean, ala nola egintzan altzana, baina erosotasuna behintzat etzeon lan egiteko garaian. Gero datu batzuk jarritu, baina iritsi ginen 79, ez dakit 70 ero azaltzen da, gaixo ukitzea. 48 mugatu itatik, 70 pikora. Gero lankarga. Gaixo hauetan ikusi duguna, lankarga handia eta epirearekin ordu luzez lan egitea erlazionatuta daude. Azkenen, lan egiteko modua aldatu behar izan genuen. Gu ohituta gaude, boxak atea irikiteu ukitza eta sartu atera asko iteiteu, eta COVID garaian azkenen sartu atero horiek mugatuak zeuden. Orduan, dena antolatu hartzan sartze zinenen dena iteko modun eman martzen nun dena. Eta lankarga handia da ere bai, zeugu balima gaude bosteri zain kontrol baten, bostak ezin gea barrua sartu. Norbait kanpon gelditu behar du alarmak zaintzen, barrun daun jendea behar ditun gauzak gerturatzen. Orduan, zeuden pazienteak hartatzeko, gelditzen ginen pixkat justu. Gainera, gaixo hauek ja berez lankarga handia daukate, guri etorri zaizkigunak izan dira batez ere birikako arazo izan dutenak, gero geuki ditugu adibidez koronario batzuk igual kasualidadez COVID-a zeukena, baina lehenengo bigarren gehien bat euki ditugu patologia pulmonarra zeukatenak. Eta arazo nagusia izan da behar izan dutela sedazioa eta erlaxazio maila altuak, intubazioa luzatu indala eta trakeotomia desente eukiteula. Eta hori dena lankargan nabari da. Gero, pertsonal mugatua, beste arazo bat. Jarri dut pertsonal mugatua eta ez da jarri pertsonal falta. Pertsonal mugatua nahi du esan, gure kasuna adibidez, intensibistak, ez diarri azpitik ateratzen. Daudenak daude, pertsonal bat mugatua dana, daude. Eta erizainan kasuan, egia da gehiago gehala, baino beste unitatetatik ziura etorrizkio 2 egunetan ezin da ikasi ziun egiten dela. Orduan, pertsonal mugatua euki genuen, gero faltare bai, ze baja desente ondie, eta jende guztia lan entzion, baino batez ere pertsonal mugatua. Protokolo aldakorrak, uste komentatu dezula, ez dakit, hainoa zu komentatu dezu. Protokolo aldakorrak arazo bat izan, dago izen sortzitan sartze zinen lanea, erabatea egituratze zizuen, ingresok etortzen bai, honea, ez dakize honea, eta egoizeko amabitan zantez, ez guain da, honea eta honea eta honea. Zan, como turno berdinean, zenukan aldatu iten ziren. Bilera eta, zuzendaritzako bileratik atatze zin ondoriok, trasladatze zizkiguen, eta aldakortasun horre bare azkenen eragin itizigun. Gaixoaren bakardadea, leheno komentatu deten bezala, uste eta ino azuke bai izan dezula gertukoak kutsatzeko beldurra, hori baita gure unitatean bizi izan duzan, batez ere gurasoki bizi izan jendea, ni azkenen, nire bi umetan ikusi da ez dala arazo larririk egon, eta lehenengo olatun baino gehiago, zan urrengo olatuetan, zekaro, burua oso azkar juten da aurrea, eta nizaten honi etxen kutsatu, 2 ume, bakoitza bere gela, 20 ume gela bakoitzen, gela horietan, anai arreba bere gela eta dizu, jaitezu pelikula bat, jarri guztiak kutsatu zula, kasi, orduan baiziola beldurroi kutsatzeana.
Eta gero pertsonalaren neke psikologikoa. Neke psikologikoa ez da lan asko behar izan duelako. Da, azkenen, ospitalan egondan egoera eta gizartean egondan egoera. Ni ustez, ni pertsonalki lehenengo latun neke psikologikoa baino presio psikologikoa neukan, egoera guztiarengatik. Ez jakintasuna, COVID-a etzan ezagutzen, zetorren informazioa, txinatik zetorren informazioa, Italiatik, ez? Bai, ez jakintasuna, guri azkenen denak kontrolatzea gustatzen zaigu, ez? Nahi du denak kontrolpean euki. Eta COVID-ak atera digu, guztiz, kontrol horretatik guztiz atera indigu. Eta ordu nire ustez presio izala. Nik lanetik behin naiz buruko minakin atera, eta COVID etorri zanen egunero buruko minak eguten itzen etxea. Baina zan, presio horrengatik. Eta nekea etorri da geroago. Azkenen hilabete bat, beste bat. Gure lehenengo latuan ekainean ja COVID gabe geratu ginen, baina uztailean ja hasi ginen urrengo latuakin. Eta zan, jarraipen bat, ez? Eta gehiago. Eta gero gizartean ikusten zauna. Guk ikusten genuen zan disoziazio bat, guk ikusten genuen ospitale egora bat entziola, kalea atatze zinen, da kalean COVID-a desagertu intzan. Hola, horarte de magia. Orduan, zan pixkan nekea. Lau zenbaki ekarritut, politiagoa gatzen dalako, ez, presentazio bat. Hartatutako gaixoak 2020, martxotik aurrea, 2021 baten gehiago, urte oso azalako, normaladan bezala. Hilkortasuna jetxi da, baina azkenen gaixotasun bat ezautzen zuazen inen, tratamentuak egokitu iten dira, ez, eta lehenengo latuan adibidez denak intubatu itezien, jarrai bidetako bazalako, aerosola generatzen zituen gauza guztiak ekibin inbertziela. Orduan, fluxu altuko oxigenoterapia guk biltzen deuna, ezintzan ibili. Orduan, intubatzeak, arazo gehiago ekarri ditzazke, eta ikortasunean eragin. Eta egonaldian, intubazio bat eukiezkio, egonaldia luzatu iten zaizu. Orduan, datu horiek daude, COVID-a ezagutzen dijoazten eginen, egon diran aldaketa, tratamendu aldaketan gati batez ere. Lehen aipatu bezala, 58etik 63era pasa behar izan genuen, bataz besteko adina 60 urtekoa, eta gaixoen 177ak arnasgailua. Arnasgailuna da media bada, lehenengo latun, eukiren un paziente bakarra intubatu gabe, zeuzkalako patologia anitz, eta intubatu ezkio, okerrago izango zalako. Eta gero erantzun nagusiak, talde lana, COVID-a egon edo ez egon, ziu baten talde lana oinarrizkoa da. Mediku, erizain laguntzaile, garbitzaile, zelariak, denak. Azkenen, gure gaixoak, gaixo vulnerableak dira eta denan artean egin behar da lana. Eta COVID garaian, orain gehiago. Azkenen, batzuk barrua sartzen dira, beste batzuk kanpon gelditzen dira, kanpoko barrukoei lagundu behar die, talde lana garrantzitsua. Gero, profesionalek egoera aldakorrera eukitzeko erakutsi duten gaitasuna, eta ni uste hori dela azkenean gelditu bargaren ikaskuntzarekin, ez? Nolabait lasaitasun batean bizi ginen COVID aurretik, bere gora berakin, COVID etorri da, denankaz gora jarri digu, eta gai izan gea egoerari aurre egiteko. Kostata, baina, egin diogu aurre. Lanaren berrantolaketa, ziuaren berrantolaketa, denaran berrantolaketa egin behar izan da, eta gauza batzuk gelditu indie. Gauza batzuk onak ere gertatu dira, eta prozedura batzuk egiteko modua, eta mantentzen ari gara. Gero, hoeko puran egokitzapena olatu ezberdinetan, plantagaigarria iriki, itxi, hoi dena, eta zerbitzu ezberdinen arteko elkarlana. Eta zerbitzu ezberdinen arteko elkarlanen artean, niri gustokoen gerritu naizena izan da rehabilitazio zerbitzuak gure ziun hartu duen garrantzia. Gu guain arte, fisioak eta etortzen ziren, baina COVID garaian, COVID gaixoekin, COVID gaixoak
sedazioaren ondorioz eta bar, masa muskularra eta mugitzeko gaitasuna galtzen dute, orduan fisioterapeutak eta egiten duten lana oso garrantzitsua da, eta etorri izan du die desiente. Ero horre baita neumologia zerbitzuakin lan egin da, neumologia zerbitzuak jarri du, ohe batzuk iriki ditu gure gana iritsi aurretik hor mantentzeko paziente batzuk guri pixka deskongestionatzeko, eta gauza batzuk mantenduko diela espero dut behintzat aurrera begira. Eta hemendik aurrera zer. Diapositiboa jarri politia gelditzen dalako, baina eski erantzuna ez dakit. Hemendik aurrera zer. Ni uste garrantzitsuna dela atzera pixka begiratzea, hausnarketa bat itea ze ikasi dugun egoerataz. Nei urte desente amazkitziun lanean, orain dela 5 urte norbaitek esango balira hau gertatuko zela, eroa, ez dakiz esango nioke, baina enuke sinistuko inolaz ere. Orduan, ni uste garrantzitsua dela atzera begiratzea, ikustea zer hausnarketa bat egin, ikustera zer eginda ondo, mantendu ondo egindana, hobetu daitekena hobetu, eta oraingoz behintzat COVID-arekin bizitzen ikasi behar dugu. Egun momentu honetan ondo gaude, baina COVID kasua baditugu, orduan ikasi behar dugu COVID kasuekin bizitzen. Ez daukagu beste aukerarik, azken finean, guen COVID-a daukagu eta hemendik 10 urtea, niguain dilaren ongo naizela, agian beste zerbait da, ez? Orduan, irakurketa positibo bat egin beharko bagenu, gaitasuna daukagula gauzei aurre egiteko, ez? Aurre egiteko, jende asko daula lana egiten dula, lana oso ondo egiten dula, eta taldean oinarritu bargeala aurrera jarraitzeko. Eta, jazta. Eskerrik asko, Susana, oso atsegina izan da zu entzutea, eta azken konklusio bezala oso ondo datorkigu ez deno baiko hemendik ateatzeko eta gai izateko ez etortzenari frente egiteko eta talde lanean oinarritzea. Eta, denboraz ondo jungo geaz, hemendik aurrera pixka relantiz mantxo jungo geaz, baina aurreratu ingo ditu gauzak, ordutegian aldaketa batzuk izan dira. Denboratxo bat hartuko dugu, galderak eta ikusteko aber badagoen, eta norbaitek zerbait galdetu nahi badu, esku altxea eta seguro gustoa erantzungo dutela gure izlariak. Egunon, nola inor ez da animatuko naiz ni. Eta aprobetsatuko dut diapositiba politori. Maite Aiarra naiz, oinarrizko osasun laguntzan aritzen naiz, famili mediku bezala, lehen arretan. Eta, atxo lan egin, aritu ginen lehen arretaz, bai? Eta, nire sesgotik eta benetan nola sinesten dudalako, piramide, pentsatzen badugu sistema publiko, osasun sistema publiko bat, piramide bat dela, zuek zarete piramide horren gainean, bai? Gero, atxoko ingurua oso garrantzitsua iruditu zaigun, gaurkoa baita, dena oso garrantzitsua da, eskertu nahi dizuet oso interesgarriak izan diren 3 hitzaldiak, baina piramide irudi hori buruan izanik, guri lehen arretan aritu garen hori oso garrantzizkoa eta esenzial iruditzen zaigu basea, oinarrea sendo bat izatea, bai? Dena den pandemiarekin, eta nik uste irudi hori nahiko afinkatuta zegoela basearena, baina pandemiarekin ziun sortatutako hain behar handia, zenbait eztabaidak sortatu dira, ea gure osasun sistema publikoak beharko duen ziun kapazitatea edo oeak edo handitzea. Osasun sistema publiko indartsu bat izateko eta halako pandemiak
sortatu izatekotan, edo, bueno, COVID oraindik ez da joan, eta ez dakigu ea joanen denala ez, aurre egiteko. Orduan, zuen iritzia zein da, baina gauza da, hori, hemendik aurrera, ze planteamendu dugun, osasun, ez ja, respira, arnaz gaiu nahiko izanen dugun ala ez, baizik eta zuen ikuspuntutik osasun sistema publiko, piramide horren irudia, zer beharko genuke hemendik aurrera. Ikusita batez ere, COVID, batez ere hasieran, zenbait populazio riesgo kardiovaskular altua izanen zuen, tabako, obesidadea, hori baita kontutan hartuz, nola aurregin urrengo etor daitezken pandemiak edo egoerak. Mila esker. Naparran komentatu ez dudan gauzatxo bat, Naparran egindako gauza bat oso importantea izan da ez kolapsatzeko. Izan dela publiko eta pribatuen arteko izan dugun harremana gehien bat ziuren gaixoak atenditzeko. Hemen publiko eta pribatu Naparran jarri zan mandu uniko bat, izan zala Alfredo Martínez, eta jarri zan lehenengo aldiz historian gestionatzeko edo kudeatzeko osasun publiko eta pribatua. Eta Juan Petirapu, Naparrako ziu guztien arduraduna, publiko eta pribatuak. Hori zer esan nahi du, gu lehenengo olatuan guztiak gelditu egin zan, baina beste olatuetan, ospital publikoetan mantendu ahal izan degula ebakuntzak, konsultak eta aktibidade gehiena, 180 apoiatu garelako osasun pribatuan. Ordaindu egin da, garesti, diru asko gastatuta, baina apoiatu egin gea. Beste lekuetan, adibidez Madriden montatu behar izan zuten ospital zendal famatua eta izan ziren ziu pribatu pila bat utzik. Hori Naparran ez da gertatu. Ni beti izan naiz osasun publikoaren defendatzailea, baina pandemia hau eta gero naiz defendatzailea publiko-pribatuaren kolaborazioan baita ere. Nik emabizun dara iritzi pertsonala, bai, ni ez noa zuzendaritzan, zuzendaritzatik ikuspuntua beste bada, nire iritziz, zuk esan bezala piramidea da, ziua goran dago, ziuan kasu asko badaudenen, beran kasu askoz gehiago daude, ez? Baina oinarria nire ustez da lehen arreta indartsu bat eukitzea. Lehen arreta indartsu bat eukiz gero, osasun hezkuntzarekin, jendea ezitzen, osasun maila ona zein da erakusten, dieta egoki bat, gauza asko egin daitezke osasun lehen arretatikan. Lehen arretan indartsua baldin badao, pentsatu nahi dut, goraka gutxigo iritsiko dela. COVID-an kasua, berezia izan daiteke ez, baina beste gauza askotan lehen arreta hori indartsua izatea ni uste garrantzitsua dela. Eta horretarako, deno dakigun bezala, rekurtso gehiago jarri behar dira eta pertsona gehiago jarri behar da. Baina idan nire iritzi pertsonala, ni goran moitzen diran zenbakiek eta hori alduiten naiz pixkat. Martxan dago? Bai. Nik pediatriaren ikuspuntua daukat, ez? Entzuten duzuen arabera badakizue pediatra falta dagoela, Nafarro alde guztietan, Nafarroan ere gertatzen da, eta horrek zailtasun ugari sortzen dizkigu, ez? Haurrak normalki ospitalera ez dute joan behar, ez lukete joan beharko. Haur batentzat hoberena da osasun arazoak bere lehen mailako etxe ondoan konpontzea. Eta hori da, gehien egin behar dena. Pediatrak beti prebentzioa
osasun aholkuak ematen ditugu bai ospitaletik baita ere, baina sare bereziena eta indartsuena lehen mailako arretak behar du izan. Baina gertatzen da haurrak oso azkar jarri daitezkela eta oso gaizki eta aurrera atera behar ditugula eta gaina gure etorkizuna direla eta hori gure arreta da, ospitalean egin behar dugu hori, aurrera atera, gaixo jartzen den aurre hori edo 500 gramo dauzkan aurrera atera baita ere, orduan badozkagu arreta gogorrak ospitalean aurrera ateratzeko eta kontatu dizuedan historia guzti hori 50 baino 50 piko pediatrek egiten dugu. 50 baino gutxiagoak gea. Nafarrako 1.000 biztanleentzat 50 espezialista baino gutxiagok egiten dugun guztia. Eta hori da, behar dugulako, nolabat, polivalentzia hori izan, ez? Intentsibotan lan egiten durak, daiteke larrialdi normaletan guardia bat egitea, edo gero neonatologiako konsulta pasatzea, edo nik nefrologiako konsulta pasatzen dut, eta gero ospitale izatutako aurrak ikusi ditzaket, eta gero gainera kudeaketan sartzen naiz. Gutxi gehalako gauza asko egiteko. Guri gutxi gora bera guk epidemia bat ukitzen dugu urtero. Eta urrian hasten da, eta martxo alde arte izan daiteke gogorra, eta da bronkiolitis famatu hori. Eta kasu hortan, batzuten berrizaten ditugu, intentsiboetan sartu aur txikiak. Eta hortarako berritugu intentsiboko plazak, eta tokiak. Eta batzutan, epidemia hori oso gogorra izaten da. 2020 hortan, 1920 hortan, ez ditzaizkigun intentsiboetan aurrak sartzen. Eta klinikara bialdu behar izan genitun, Donostiako ospitalera baita ere, toki gutxi genituelako, baina guk toki hori behar izaten ditugu, noiz behinka, baina tokatzen deneako prest egon behar dugu. Eta hori da, gure arazo handiena. Gauza hon bat daukagu Nafarroan, eta nik uste komunitate hau, probintzia bakarra izanez gero, integratzeko eta ezaguera partekatzeko eta zirkuitoak partekatzeko eta gauzak aurreit dagoen momentuan behar duena eskaintzeko oso erresa daukagula. Eta ni, hori nire matraka da, denak egiten duguna jakin behar dugula eta integratzeko oso ona dela baita ere, daukagun adimena edo gure ezaugarriak banatzea eta alde batetik eta bestetik denak jakitea zer egiten dugun, ez, toki guztietan, arlo desberdinetan. Eta horrek suertatuko digu aurra dagon tokian eta momentuan merezi duena eskaintzea. Eta ez da intzaila, ikuste denak bide berdinean bagoaz lortuko dugula. Beste galderaren bat. Bai. Egunon, ni Irunetu bia naiz Elizondoko famili medikua. Eta, egia esan, guk ospitalarekin pandemia honetan izan dugun harremana, igual gehiago izan da, gaixoek kontatu digutenaren araberakoa ez. Eta, hasieran Jonek aipatu du, sartu dituela datu asko eta bihotz gutxi, baina justo ospitaletik bueltan zeuden edo haien familiokoek transmititu digutena izan da kontrako, ez? Naiz eta egoera oso zail batean egon, sentitu dutela profesionalak hor egon direla. Eta, pediatrian ere tokatu zait, baina paziente bezala pandemia garaian egotea. Eta egia da, alako, igual etxetik ama bezala duzun beldur hori, ospitalean transmititzen dena dela, lasaitasun egoera bat zurrunbilo honen barruan, ez? Ordan alde horretatik, zoriontzea. Eta gero bai galdetu nahiko nukela, ze askotan pasatu zaigu familia medikoi pazienteekin, atentzioa espezializatuko beste gauza COVID ez ziren guzti horiekin, pazientek, igual ez dote dituzten ongi ulertu erabaki batzuk, edo igual prentsatik zetozen gauzekin, ez da egiten operazio horiek edo itxaron zerrendako lakoak, ez dakit nik sensazioa izan dut, igual jendeari beste modu batean esplikatu izan baliete, gure arduradunek, zuek aski izan duten ospitalean eguneko lanarekin, igual ulertuta, askotan pazienteekin, esaten gano, zugiri hau ez dizute egiten, baina honengatik eta
bueno, bale. Eta pixka bat jeisten zela ez, ansietate maila hori edo. Ez dakitzuek ospitaletik nola bizi izan duzuen hori edo iritsi zaizuen jendearen kezka hori. Batzudan gure batzuen gauza batzuak prentsatik enteratzen ginen, Naiz eta gure zuzendaritzak gauza guztiak kontatzen zizkiguten, zauden beste erabaki batzuk ospitaletik kanpo zeudela, adibidez eta egunkarietan edo irakurtzen genituen, orduan guk ere gero gure pazientei ere batzuk, kezka edo asarre edo zetozen eta pixka bat adierazten egiten genien, hau egiten dugu honegatik eta hau pensatzen dugu komenigarriagoa dela hau egitea hau ez egitea baino, edo, ez dakit hori galdetzen zenuen Irune. Bai, ez batez ere da, hori guk sentsazioa izan dugu, igual jendea ez dela ongi informatua izan hartu diren erabaki horietaz, ez? Ongi baino, bazen ez hainbeste informazio, hainbeste iturrietatik, entzuten zen albatetik, ez dakit, gure paziente batzuek, sentsazioa zutena, batzuek, igual, ospitalaetan inorketzuela deus egiten, ez? Eta hori etzen hola. Orduan, ez dakit, nik hor bai ikusi dela utxune txiki bat, ez dakit, pentsatzen dut hori, osasun bideak nola badituen programa batzuk informazioa emateko eta igual falta izan dena, ez dakit osasun bidearen kontua den, edo igual kontu orokorrago bat, informazioak askotan etortzen dira medio batzuetatik ez direnak lokalak, orduan ez dakitzuek nola bizi izan duzuen hori, osasun etxeetan egia esan jendeak zuen informazioa eta guk ikusten genuenaren arteko diferentzia handia aurkitu dugu. Eta horren, banan denei azaldu behar horrek, igual izaten altzuen beste, ez dakit, olako beste bat edortzen bada, igual populazioa hobeki informatuta, ekiditen alko genituen, dei pila bat, edo konsulta asko, gauza beraren dako, edo olakoak. Ziur. Nik uste gaina egin daitezkela beste jardunaldi batzuk COVID-aren informazioari buruz. Horrek emango luke egun batzuk egiteko. Niri laguntze zidan sare sozialetan, Twitterren adibidez, osasun bideak banatzen zuen informazioa. Niretzako informazio zehatza zen. Baina hori ikusi behar da, nik ez dut telebista ikusten, eta, hor zurrumurru asko bakendu egiten nituen, ez? Zuzenean joten itzen, denbora gehiagire ez dut izaten gauza egietarako, baina orduan ez dakit oso ongi ez degi kontrolatzen zer dagoen, ez? Nik uste denborik ez genula izaten, ez? Mediku berriak irakurtzeko pasatzen genuen denbora gehiena, orduan, ez dakit, nola lagundu, hurrengorako pentsatuko dugu. Tokatzen bazaigu, baina nik uste ja, etzegula tokatuko. Hor gaztei tokatuko zaien. Bueno, beste norbaitek, zerbait, ara, beste. Bueno, kaixo, nik bestelako galdera bat egin nahi nuke, beste esparru batetara mugitu nahi nuke, zoragarria da aurkezten duzuena, zoragarria egiten duzuena, egiten ari zaretena, eta orain ere hemen nola ikustea zuzenean, oraindik ere, balio gehiago ematen zaion eginkizun bata, ez? Orduan, lehen nola lanik ez daukazuen, oraindik beste esparru batzuetarako eginkizunak ere, jartzen zaizkio osasunari, ez? Nire galdera litzateke, zuek orain euskaldun bezala, egunerokoan erabiltzen duzu euskara, bihotzetik, eskutatik, burutik, alduzuen testu inguru guztietan. Egiten dugun, galdetzen duzu? Ez, nire galdera da. Nolabait, COVID garai tensio handi honetan, bestelako lehentasun ikaragarriak aurrean, eguneroko momentuan egoera berri bati erantzun behar horretan, hor, zein hizkuntzatan aritu zareten galdetu nahi nizueke. Alegia, galdera beste aldera eginda. Egunerokotasunean, euskara bakoitza bere testuinguruan, pensatzen dut, testuinguru desberdinetan bizi zaretela eta bakoitzak erabiltzen duzu euskara egoera batzuetan. Baina larrialdi momentu honetan,
hartainoko erabakiak denbora gutxien hartu behar izan dituzuen horretan, euskara gehiago erabili duzue? Gutxiago erabili duzue? Edo zarete kontura ez diozu erreparatu, ze hizkuntzatan aritu zaretan? Zeno, behar da garai lasaiago batzuetan, bat konsienteagoa da, eta igual militanteagoa izan daiteke, beste garai tensiokoetan, behar bada ez horre militantea, beste lehentasun batzu daudelako. Zuek antzeman duzue hizkuntzaren erabileran alderik, garai berezi hontan, zuen egunerokotasunean? Nik ere, nire aldetik erantzongo izut, leheno euskeraz hitz egiten nuen pertsonekin, euskeraz jarraitu etela berdin. Gu gara ospital oso errealduna, ni garai hartan Hospital de Navarra deitzen zena heldu nintzenen orain dela 28 urte, jo era elbasketa eta euskeraz hitz egiten nuen, eta 3 urte pentsatu zuten nintzela jarrai taldearena, euskeraz mintzatzeagatik, eta garai artean euskera mantendu nuen, gaur egun berdina. Eta gu hitz egiten dugu, baina, zuekin hitz egin dugunen, eta aukera izan dugunen, euskeraz mintzatu. Gu pertsona euskaldunekin euskeraz hitz egin dugu, eta erdealdenekin erderaz. Eta Nigeriakoekin inglesez. Eta Nigeriako emakumeekin inglesez hitz egiten dugu, eta Ganakoekin frantsesez dakitenek. Hala maldatzen gara. Pediatrian errexago, nik egunero hitz egiten dut euskeraz, ez? Neskak, baietz. Eta zuekin ere, hitzen genean euskeraz hitz egiten dugu, norbaitek ez badu lertzen, erdera pasatzen gara, baina naturalki euskeraz hitz egitea azaltzen zaigu. Ni gertatze zitzaidan guain jaztitu guardiak egiten, zorionez bain dela hilabete gutxi, baina guardia txarrak izaten ditugu pediatrian, eta hurrengo egunean niri euskeraz bakarrik atatzen zait hitz egitea. Lehertuta nagonen euskeraz bakarrik pentsatzen dut. Eta pentsatzen dut, aurrerago Alzheimer bat izango banu, euskeraz bakarrik itzingo dudala. Euskarazko zaindari bat beharko dut. Hizkuntzaldetik bakarrik komentario bat. Ni nabaritzen ari naiz, gure taldea aldatzen ari da jende gaztearekin. Gaur egun zirugiako taldean, oraindik ez ditut kontatu, baina gugia 40 zirujano eta 11 residente, eta 10 bat euskaldunak gea. Ni urte askotan euskaldun bakarra izan nintzen. Eta beste egunen, adibidez operatu genu San Juan de Diosen, lehenengo gaitzo, kontratu nintzen 3 zirujanoak euskalduna ginela. Eta erizaina euskalduna euskeraz. Bigarren hizkuntzan erizaina esan euskalduna, baina frantsesa zekien, eta 3 zirujano frantsesa genekin, frantsesez operatu genuen. Divertigarria. Baina, ni eguneroko galdera hizkuntzaren abalin bada, euskera saiatzen gea. Gure kasune, jende gazte dixente etorri da, eta gehienak euskera, jende gehienak euskeraz dakila. COVID aurretik edo COVID ondoren ez da nabari ezberdintasunik euskeraz jarraitzen dugu. Baior, ni zeizuei gertatzen du zait, pertsona bat ezagutzen detenean jartzen deten hizkuntza ez, gazteleraz hasi ezkero, gero kosta egiten zaitu aldatzea, jakinda euskera dakila ez, eta hori, azkenen inberdan lan bada, eta ditu bargea lehenengo hitza euskeraz esaten, ze jende asko dago euskeraz dakina, baina lehenengo hitza gazteleraz esaten duzu, eta ja elkarrizketa gaztelera pasatzen da ez. Baina lanean, orokorrean, euskera dakiten lankidekin euskeraz. Ni Itziar Lasanaz, famili medikuanaz, eta, asko guztabiata zuen komunikazioak, igual beste gai bataz ari garelako eta osasunaz apurtxo bat alde itea, oso interesgarria dalako, eta oso interesantea iruditu biata. Eta egia da, nik ez dut reflexio hori egin, ez? Lehen mailako harretan lan egiten dut, eta COVID garai hori hau izan da komunikazioa bereziki landu beharreko garaia, ez? Gure hartatzeera izan da telefonikoa, gehien bat, lehenengo zatian,
eta bai komunikazioak bazeukan intensidade berezia. Bildurra lantzen gendun, ansiedadea, eta hortan nik uste dut, igual kopuruz, kuantitatiboki esango neuke agian gitxi hau erabilidotela, ze beste batzuetan, zuk esaten dozun bezala, militanteki ikurriña hartzen dut eta nire euskera, eta noa euskaldun berriei ere, ostiro eta soseguz hitz egiten, igual kuantitatiboki gitxiago erabilidot, baina kualitatiboki uste dut izan dela oso herramienta baliogarria, ezta? Eta hortan frogatzen da, ez? Pertsona bati gauza intimo bataz edo bildur bataz edo eta telefono saritzen zarenean, bere hizkuntza erabiltzea da klabea. Eta bueno, eskerrik asko reflexio hortara heltzea laguntzagatik. Eskerrik asko. Legorretan egondu nintzela baserriko Andre batekin maiz hitz egin behar nuen. Da nahiago nuen kasa kriston zeon baserri rajutea telefonoz hitz egin baino. Zeren telefonoz eta ez baduzu menperatzen euskera ezin duzu. Da bizi izan dugun egoeran batez ere kontatuak telefonikoak izan dira. Eta nire esperientzia izan da, behintzat lehengo harretan, nolabait tsunami gainezka izan degula, nik uste ziuta ospitalea babesteko, pandemia batez ere izan da gure zama, tekika handiena, eta denborik ez dugu izan. Eta ez bakarrik, guk nolabait zuzendari bezala izan gea danok. Zeren ordu bat sartu dugu, orduk, eta bueno, txaloak izaten genitun aurrenekuan, gero etorri zaigu beste lan piloa, eta nausiak esaten zut, jode, haizu, ezin baduzu gehiago, baja bat hartu, ez naizela gaixo. Ni kokoteraino nago, hemen egunero, ordu erdi bat, 2 ordu sartzen daukagun lan zamagantik. Eta ez geuden euskeraz nolabait aditzeko zeren hortarako behar duzu pizkat ez baduzu menperatzen. Denbora gehiago ondo idazteko eta ia da, nik usteot Euskadiko elkargon autonomikoan bertan, behintzat, euskera atzera jundala. Eta irabazi dugun bakarra, nik esango nuke, labi, dakigu zer dan, baino labi euskerazko akronimo bat finkatzea. Eta nire iritzi. Bueno, beloki, emango dugu bukaera. Eskerrik asko. Zuri ere, bai? Eta oain